2020a zer urtea oroitzeko. Estigma zarrak atera dira urrats berri bakoitzeko. Asmorik ez dut piztu suari egur gehiago gehitzeko. Baina gertatzen ari denari bere izen ez deitzeko. Bertso berriak jartzera noa gustu duenak leitzeko. Bertso berriak jartzera noa gustu duenak leitzeko. Zilborkerien buruz bidea gogoaren zilborresten. Jaio minez den kimuaren zatari dira zigorresken. Alke garrizko jarraikera honen, aje bat besteak beste. Euskal Herrian argudioak iraintzen baduain beste. Berandu gabe irainak eurak argudio bihur daitezke. Berandu gabe irainak eurak argudio bihur daitezke. Esan digute soilik garela militante alegiaz. Esan digute gu ezkarela euskaltzaleak egiaz. Egotzi zaigu umekeria, betiko aitakeriaz. Txiolandiak eragindako oldarraldien kariaz. Batzuk nahi gabe ariko dira, beste batzuk berariaz. Batzuk nahi gabe ariko dira, beste batzuk berariaz. Ideal baten araztasuna, materiaren tolestura. Ezkonezina zirudiena praxiak lotu ez du ba. Oi belaunaldi belaunikatu nahi ez dutenen eskura. Oi belaunaldi aldi berean lokailu eta austura. Arramazketan neurliteke eragin duzun askura. Arramazketan neurliteke eragin duzun askura. Bizi gaituen garai lanbrotxu hau ainda makurra ezen. Ala beharrez jalgi ginela altzenik eta artezen. Autu bat egin genuelako, sartu ginen jeka esen. Moderniaren zimendu zarrak dardarkasi zitezen. Saiatu denak frogatuko du posible izan ote zen. Saiatu denak frogatuko du posible izan ote zen. Borrokarako molde berrien tazarren azterketa.
Errazkeria erreformisten behin betiko bazterketa. Galbae baten modukoa da gizaldien lasterketa. Aieru baten eroalegu joangoa zangarteka. Gaurko urratsek letorkenaren erne mina dakarteta. Gaurko urratsek letorkenaren erne mina dakarteta.